Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaurkoan gurekin platoan izango ditugu alde batetik Askapenako kidea den Luzia Etxeberria eta bestetik Iruñerriko mugimendu feministatik Amaia Zubieta. Baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko martxoaren 8 da emakumeen nazioarteko eguna eta ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1910 urtean, Espainiako Alfontso XIIIak emakumeek goi mailako ikasketak egitea ahalbidetu zuen. Egun berean, baina urte batzuk beranduago, 1911an, lehen emakume langilearen nazioarteko eguna izan zen Clara Zetkin feministaren deialdiari jarraituz. Manifestazioak izan ziren Austrian, Hungarian, Danimarkan, Suitzan eta Alemanian. Urte batzuk beranduago, 1918an, Espainiar gripearen lehen kasua azaldu zen, 50 eta 100 milioi tartean hildako sortuko zituen pandemiak. Bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 1965 urtean, Vietnamgo gerran lehen tropa ipar-amerikarrak Vietnamera iritsi ziren. Ikus ditzagun orain gaurko albisteetako lerroburuak. Ongi etorri bertan berria albistegira, gaur martxoaren 8 da asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Zapaltzen gaituen sistemari sua, antolakuntza feministak gure garra, leloa hartuko dute Nafarroko mugimendu feministak antolatutako mobilizazioak. Euskal emakume presoen etxeratzearen aldeko eta espetxe sistema patriarkalaren aurkako elkartaratzea Iruñan. 39 gizonek Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren noski programa hasi dute. Nafarroko ostalaritzaren historia, emakume kontatua argazkiak eta testigantza biltzen dituen omenaldi erakusketa gaur ireki da Kondestablen. Nafarroko gobernuak Ukrainian larrialdia artatzeko zentro bat abian jarri du. Lurralde koexioak persona bakoitzeko 900 euroko diru laguntza emango du salgaien eta bidaiarien errepideko garraieko gidarientzako den hasierako lanbide gaitasun ziurtagiria ikastarorako. Nafarroko gobernuak eta topaguneak Nafarroan euskaraldia proiektua sustatzeko lankidetza hitzarmena berritu dute. Bosquecillo kalea berrurbanizatzeko obrek 1.000.000 euroko kosto izango dute. Nafarroko artxibo garaikideak emakumen artxiboa kanpaina abiarazi du, emakumen memoriaren konserbazioa erraisteko ekimena da. Eta orain pasako gara aste honetako agenda errepasatzera. Bihar martxoaren 9 asteazkena Pontxaren ipuinan hitzak ipuin kontalaria Jaion Eurtasunen eskutik arratsaldeko 6etan Iruñeko Zibikanen. Bestalde, Izi Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpretaren elkartetik Jose Mari Berasategik eta Gema Lopezek hitzaldia eskainiko dute Labagunean arratsaldeko 7. Eta arratsaldeko 7 ere, baina Nafarroako antzerki eskolan irri zikloa 2022ari dagokion antzerkia ikusgai, gu primer. Ordu berdinean, baina Iruñeko Zibikanen Nomoa historiako lehenengo neurgailu zientifikoa hitzaldia Jose Ramon Etxebarria Bilbaoren eskutik. Eta asteazkenearekin bukatzeko, Eskabidean taldeak kontzertu akustikoa eskainiko du Herriko Tabernan arratsaldeko 8:30. Martxoaren 10 osteguna arratsaldeko 5etan 6 eta 12 urte bitarteko haurrentzat tailerra eskainiko da Orkoiengo antzokian. Beranduago arratsaldeko 6etan Barañaingo liburutegian Miru Sorginaren eskutik Ni neu nirekin ipuin kontalaria. Ordu berdinean, baina Nafarroako liburutegi nagusian Behin munduan ipuinak liburutegian ipuin kontalaria izanen da. Arratsaldeko 7etan Matalazen, Xabat Ilarregi, Eukene de los Aires, Beñat Astiz, Beñat Bilbao, Ekain Alegre eta Maili Agirreren eskutik bertso saioa. Ordu berdinean, baina Labagunean, Arturo Kampion Euskaltegiaren 50. urte urrena liburuaren aurkezpena egingo da.
Beranduago arratsaldeko 7:30 Ruper Ordorikan Mugalariz eta Bernardo Atxagarren eskutik kontzertua Gaiarre antzokian. Eta ostegunarekin bukatzeko arratsaldeko 8:00 Iruñako kafe antzokian Bulk taldearen eskutik kontzertua. Martxoaren 11 ostirala arratsaldeko 6:00 Artikako udal liburutegian ipuin kontalaria Bentura Ruizen eskutik. Bestalde, arratsaldeko 7:00 arratsaldeko 9:00 berdintasun lantegia eskainiko da Mendillorriko Zibiboxean. Eta ordu berdinan baina Alabagunean Omenen kontzertua. Horretaz gain, martxoaren 12an Larunbata Sormen lantegiak familiartean Iturramako Zibiboxean goizeko 11:00 eguerdiko ordu batak arte. Egun berdinan baina eguerdiko 12:30 ordu batak terdiak arte berdintasun lantegia eskainiko da Juslarrotxako Zibiboxean. Eta bukatzeko Larunbatean ere baina arratsaldeko 6:30 7:30 Titeres txontxongiloak Mendillorriko Zibiboxean. Pasa gaitezen gaurko egunkarien azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dioenez, Zelenskik Putinen ultimatuma errefusatu du. Azpian, argazki handi batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Garaiko entrenatzailea. Bestalde egunkariak nabarmendu du Juan Carlos lehenengoa Espainiara itzuliko dela, baina bakarrik bisitan. Horretaz gain, uztailaren 7ko zezenketa mistoa izango dela eta 7 zezen toreatuko direla jakinarazi du egunkariak. Azpian egunkariak azpimarratu du Iruñeko 245 saltokik urtebete baino gehiago irango ez dutela uste dutela. Eta ondoko lerroburuak ordea horrela dio, Nafarroako enpresa bideragarriak birkapitalizatzeko laguntzak. Azalaren beheko aldean M8arekin lotutako lehenengo lerroburuak horrela dio, kalea birkonkistatzeko eta genero arrakala murrizteko eguna. Bigarrenak ordea horrela dio, ostalaritza emakumezkoetan. Eta hirugarrenak bukatzeko horrela, kristalezko sabaia kulturan. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Argazki handi batek lagunduta horrela dio lerroburuak, Ames gaiztoaren amaiera. Eta azpian lerroburu nagusienak dioenez, Kiev eta Moskuren arteko aurrerapen txikiek ez dute lortu exodoak geldiaraztea. Bestalde egunkariak gorriz nabarmendu du urtebetean 675 denda itxi daitezkela Nafarroan eta horietatik 225 Iruñean. Ondoan argazki txiki batek lagunduta hurrengo lerroburuak horrela dio, Jagoba Arrasateren kontratu berritzea iragartzeko olana handia. Bestalde errege meritua Abu Dhabin biziko dela eta Espainiara sarritan joango dela jakinarazi du Diario de Navarrak. Eta orain azalaren goiko aldera itzulita M8arengatik morez azpimarratutako lerroburuetako lehendabizikoak horrela dio, tratu txarrak lehen pertsonan. Eta bigarrenak ordea horrela, lehenengo autobus gidariak. Bukatzeko hirugarren lerroburuak horrela dio, 25 emakume ostalaritzako aurpegiak. Orain Gararekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusienak dioenez, zibilak ebakuatzeko bide segururik ez dago oraindik. Bestalde Garako hartarazi du 10 egun dituztela negoziatzeko eta akordio bat lortzeko hezkuntzan. Horretaz gain elektrizitatearen prezioa berriro igo dela eta sabaia utzi duela nabarmendu du. Honen azpian M8ari buruzko argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Mugimendu feminista prest da gaur kaleak hartzeko. Beherago egunkariak Lukas Egibar snowboardeko kirolariaren aipua nabarmendu du eta horrela dio, minez bada ere uste dut ondo lehiatzen naizela. Eta bukatzeko atletik Europarako lehian bete-betean sartu dela nabarmendu du Garak. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Lerroburu nagusienak dioenez, mugimendu feministak kaleak beteko ditu gaur zaintzaren aldeko oihuekin.
Azpian argazki batek lagunduta eta beltzez azpimarratuta horrela dio hurrengo lerroburuak. Neurririk gabe garestitzen ari dira gasa, petrolioa eta argindarra. Bestalde, egunkariak jakinarazi du V bikoitza G. Sebalden Austerlitz novela euskarara itzuli duela Idoia Santamariak. Horretaz gain egunkariak nabarmendu du bikotekidea abortua egitera behartu izana egotzita gizon bat atxilotu dutela Gasteizen. Eta honen ondoko lerroburuak horrela dio. EAEko hezkuntza legea finkatzeko 2 asteko epea izango dute alderdiek. Bestalde egunkariak gehigarri berezian nabarmendu du emakumeen nazioarteko egunari buruzkoa. Eta bukatzeko urdinez hurrengo azpimarratu du egunkariak, kirolan berdintasuna kudeatzen. Euskal Herria irratia bukatzeko lerroburu nagusiena Nafarroako mugimendu feministako kidea den Amaia Zubietaren aipua da eta horrela dio. Errotik erre eta aldatu behar dugu sistema. Bestalde 255 denda itxiko dituztela urtebetean Iruñean eta 675 Nafarroa osoan ohartarazi du Euskal Herria irratiak. Eta bukatzeko topaguneak eta gobernuak euskaraldiak gauzatzeko hitzarmena sinatu dutela azpimarratu du. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur giroa goibela izango da batez ere goizean eta euri apur bat egingo du. Elurko 1200 eta 1300 metro inguruan egongo da, arratsaldeak aurrera egin ahala atertzera egingo du eta hodeiek gutxitzera egingo dute. Egunaren amaieran ateri egongo da eta hodeiak eta ostarteak ikusiko ditugu. Goizean hegoaldeko haizea zakarri ibiliko da, arratsaldean ahulduz joango da eta aldakor geratuko da. Temperatura maksimoetan ez da gorabehera handirik izango eta balio altuenak 10 eta 12 gradu zentigradu ingurukoak izango dira. Asteazkenean giro eguzkitsuagoa izango dugu goizean bereziki. Goizean goiz ostarteak gailenduko dira, ondorioz minimoak apur bat jaitsiko dira eta Araba eta Nafarroako zenbait lekutan izotza egin dezake. Gero egunak aurrera egin ahala erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugarituz joango dira. Beste egun batez egoizea izango da protagonista, harro ibiliko da eta maksimoek erraz gaindituko dituzte 15 gradu zentigradu batez ere Kantauri isurialdean. Gaurkoan Iruñeko mugimendu feministatik Amaia Zubieta etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo Amaia. Kaixo. Zer moduz zaude? Mila esker gonbidateagatik. Bai, eskerrik asko zuri ere bai etortzagatik. Gaur martxoak 8, emakumearen nazioarteko eguna, Iruñerriko mugimendu feministak nola prestatu du eguna? Beste azken urtetan, iaz ere, nahiz eta pandemian egoeran egon, egun osoko jarduera prestatu genituen, baina greba garaian bere zentzua bazuen ere, iaz greba ez egoela eta gainera pandemian egoeran egonik kriston ahalegina suposatu zuen eta ezen ikusgarria izan. Horregatik aurten bakarrik mugatu gara gaurko egunean manifara, arratsaldeko 8an, betiko eredua, baina aurreko larun batean ere egin genuen jaialdi bat, Feministok Fest, beharrezkoa genuen mugimendu feministan 2 urte gogor hauek jarraitu dugun antolaketan, baina virtualki gehiago eta kaletik okupatu gabe, eta antolatu genituen tailerrak, bazkariak, kalejira, nolabait topaketa baita ere ludiko festibo behar genuena, eta baita ere erdigunean jarri nahi dugun aurten antolakuntza, eta orduan baita ere elkarrekin egoteko beharra izan genuen. Feminismoaren borroka oso sakona da, baina aurtengo egunerako ze helburu eta mezu zehaztu dituzue zehazki?
Bueno, hasi ginen eztabaidan Euskal Herriko mugimendu feministan zer jarri erdigunean, eta alde batetik bazegoen eta zeharkatzen duela gure diskurtsoka orain dela ja 3-4 urte, zaintza sistema publikoaren aldarrikapena eta honen beharra, eta pandemiak eman digula arrazoia beharrezkoa zen sistema publiko bat, eta ze ahuldadea dugun zaintzak antolatzeko, eta ezinbestekoa dira, eta ni ustez agertu dara behar hori modu iraunkorra eta bizia pandemiaren garaian. Baina gure aukeratu dugun leloa haratago doa. Pentsatzen dugun ez dela bakarrik elementu puntualak aldatu behar direla, baizik eta sistema oro har. Horregatik aukeratu dugun leloa da zapaltzen gaituen sistemari sua, antolakuntza gure garra. Ni ustez mamia duela, sua emateari aldarrikatzen dugunean da nolabait sustraiatik, errotik aldatu behar den sistema, eta zergatik aldatu behar da, eta horrekin batera feminismoa dela bidea. Pentsatzen dugulako eta aldarrikatzen dugu dela sistema heteropatriarkala, kapitalista, suntzitzen ari dela gure bizitzak, eta arrazista, eta honekin guztiarekin bukatu nahi dugula. Orduan, gaudela fronterari gabe, iaz aldarrikatzen genuen fronterari gabeko eta mugari gabeko bizitza nahi dugula, eta nahi dugu pertsona guztiak legalak izatea, paperak izatea, bukatzea atzerritarren legearekin, dekolonialitatea eta baita ere lurraren suntziketa, eta behar dugulako beste planeta eta beste eredu produktibo eta konsumitzaile ezberdina, eta bar luze batekin, ez? Orduan, gauza horiek guztiak aldarrikatu nahi dugun, eta baita ere, antolaketa feminista izango ziren tresna paregabekoa eta ezinbestekoa. Baita ere, denok batera adierazi dugula geldiezina garela, baina egia da kalte handia izan da 2 urte hauetan antolaketarako. Kalea galdu dugula, elkarrekin egotearena eta gure potere adieraztea. Eta aurtengo deialdia dela berriro goazen antolatzera, ez? Pixka bat horren arira, Amaia, hori nola ze zailtasun motari egin diozue aurre pandemia garaian Iruñerriko mugimendu feministak? Alde batetik bagentozen oso poteretsua zen mugimendutik, hala azaldu genuen 2018an eta 2019an, eta puntu handi batean greba izan gabe, baina mobilizazio handia 2020an, baina baita ere ikusi genuen hausnarketaren prozeso batasuna nola lortu, eta bar. Alde batetik eskatzen zen auzoetatik, herrietatik autonomia beraiek antolaketa propio edatzeko, baina eztabaida zen nola artikulatu mugimendu poteretsu uztartzen 2 puntuak. Auzo, herriak, kolektiboen hausnarketa prozesua, eta beste aldetik baita ere ikusteko denak batera. Eta horretan geunden harrapatu gintuen pandemiak. Orduan, egia da jarraitu dugu antolaturik, topaketak hemen Nafarroan adibidez, 2020an mobilizazioa eta gero gelditu ginen antolatzekotan jardunaldi batzuk, hausnarketa sakona egiteko eta ahalik eta mugimendu elkarturik eta poteretsu antolatzeko. Jarraitu dugun egiten, baina muga guztiekin, bilerak virtualak, bakarrik noizean behin eta muga guztiekin, eta ulertu behar dela, emakume batzuk bazituen bildurrak elkartzeko, kalea mugak ezarri dizkigute kalera ateratzeko. Oan izan da, neketsuo, zaila, baina hala ere, ni ustez momentu honetan
hori, lausotu direla neurriak eta bar, nire ustez berriro aterako gara, eta naiz eta kosta jarraituko dugula elkarrekin lotzen eta zaretzen eta mugimendu poteretsoa lortuz. Oso ongi. Hau taldeari dagokionez, eta orokorrean Amaia pandemiak nola eragin die emakumei? Zuk aipatu duzu zaintza publikoaren adibidez, nahi bostu gehiago azaldu eta azte beste esparrutan. Bai, adibidez, zaintzaren argia izan da, ez? Jendeak gelditu zela askok bere etxean, bere bakardadean, eta erakutsi dugun feministak ere, baina baita ere gizarte eredugarria izan dela puntu hortatik inork ez usteko atzean, baina gehien bat, hiritarrek eta hiritarre sareak sortu dira auzoetan eta bar, denak elkar babesteko, baina ni ustez hutsune izan da instituzionala. Ez da hiritarren adierazi dutela eta emakumeek askok gehien bat adierazi dutela bere gaitasuna antolaketa egiteko eta izan dela ahuldade instituzional izugarria iristeko. Bai osasun publikoan, baitaren neurriak hartzeko eta bar. Hori da, ni ustez, dei garrantzitsua. Horregatik esaten gendugula, hau aldarrikatu nahi dugula, beharrezkoa dela, zaintza sistema integrala eta publiko horri aurre egiteko. Eta noski nola ez, zaintza sistema, baina osasuna baitare indartzea. Bide hartu dela bidea, privatizazio bidea, publikoa indartu ordez, eta gu baitare honekin batera goaz, sistema publiko ezinbestekoa dela. Hezkuntza indartu behar direla une honetan. Zaintza, irakaskuntza, osasuna, hori ezinbestekoa da. Eta hori da gehien bat erakutsi digun pandemia. Beste aldetik emakumeengan izan duen baitare eragin eskorra izan dela erasotzaileekin gelditu diren emakumeak eta baitare horri inolako sarerik gabe. Itxialdi garaian oso gutxi izan ziren salaketak, hain zuzen ere, salatzeko moduak ez zirelako. Baina horrek ez du esan nahi, hainbat eta hainbat emakumeek bizi izan duten garai hori modu tragikoak. Eta gero aldiz, salaketak handitu dira modu esponentzial batean. Justu, estanda egin duelako hainbat harremanetan egoneza. Eta orduan, zuek nola helarazi nahi dituzue, betianik egon diren, edo pandemiak agian ere bai areagotu dituen egoera hauek, nola aldarrikatuko dituzue gaurko egunean? Ikusi dugu indarkeria matxista geldiezina dela momentu honetan, eta ahalegin guztiak izan behar dira geldiarazteko. Eta baita ere aurtengo komunikatuan, gaurko komunikatuan irakurriko dugunak eta azaltzen dugun konplizitate instituzionala dagoela eta neurria jarri ordez, konplizitate instituzionala dagoela mantentzeko indarkeri estrukturala. Zergatik, alde batetik prebentzio mailakoa eskasa delako, ez dutela behar diren bezala baliabideak ezartzen. Eta beste aldetik, emakume asko jasotzen dutela indarkeri instituzionala. Bai epaitegietan, sinisten ez dutelako gure hitzan, baita ere kustodia tratu txarra ematen dutenei jarraitzen dutela ematen, eta emakumeek askok ausartzen direnean bukatzeko beraien egoerei ez dutela behar diren babesak lortzen alderantziz tratu txarra instituzioetatik. Horregatik, aldarrikatu nahi dugun premiazkoa diren, ez dugula olako keinu politak eta elkarretaratze instituzionalak nahi ditugun, benetazko neurriak ezartzea honekin amaitzeko. Orduan, duk aipatu bezala sistematik dator, eta arazo hau sistematik dator, eta bertatik ez oraintxe esan duzu, aldaketak egin behar zirela, eta gero herritarrek
zer egin behar dute egoera honi aurre egiteko? Hor badago, alde batetik emakumeok urratz askok egin ditugula. Alde batetik baita ere, elkarlana, identifikatzea nun dauden arazoak, eta baita ere, hezkuntzak baliabidetan hezkuntza zinbestekoa dela. Baita ere, beste gizarte bat lortzeko matxismorik gabekoa. Baina baita ere, gizonezkoak ez direla bakarrik esaten, ni ez naiz maltratatzaile, eta orduan libratzen naiz. Baizik eta eskatzen diogun hausnarketa sakona ere badaudela eguneroko bizitzan maltrato asko sotilak, ez direla ez bakarrik jipoitzea edo hiltzea, baizik eta hor dago harremanetan, eguneroko harremanetan dago indarkeria psikologikoa, menpekotasun eta menpederatze sistema ezarrita, eta gizonezkoak begiratu behar dutela baita ere bere privilegioi eutsi ordez, privilegioekin akabatu behar dutela, mugatu behar dituztela, eta benetan nahi badute aktiboki parte hartzeko beste gizarte justuagoa eraikitzen. Eta zuk, Amaia, zein uste duzu dela gaur egun jendearen kontzientzia feminismoarekiko? 2018ak nolabait feminismo ikusten genuen komunikabideetan eta ezela beharrezkoa berdintasun gizartean bizi ginela eta hurrengo egunean greba eta gero denak gure politikoak ere feministak ziren. Egia da, lortu dena da feminismoaren aldarrikapenak bidezkoa direla ikustaraztea, eta hori da pauso bat. Baina baita ere ez duguna nahi da diskursoa garbitu. Eta esan bere ganatzen dugun politikoki, bai partidoak eta guk arduratuko gara, ez. Emakumeok arduratuko gara hor egoten eguneroko aldarrikapenak eta gure aldarrikapenak ez usten, ustutzen ari dira eta ez esan behar dugula ematen diren urratsak oso txikia direla eta urrats erraldoiak eman behar dira benetan egoera aldatzeko. Elkarrizketa bukatzen joan behar gara, Amaia, orduan zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, berriro ere emate izu txanda. Bueno, ez dugu egun simbolikoak martxoaren 8koa, azaroaren 25koak beharrezkoak dira, baina importantena ez dela hori gure ateratzea egun batean, baizik eta egunero lanean egotea. Orduan, baita ere gonbidatu nahi ditugun emakume guztiok parte hartzeko kolektiboetan, auzoetan, herrietan, eta jarraitu antolatzen. Esan dugun bezala, antolatua baldin bagara eta denak helburu berbera baldin baditugu, geldiezina garela eta gizarte justuago lortuko dugu. Oso ongi, Amaia. Zalantzarik gabe. Oso ongi hori da. Vale. Penaz, gai honek gehiagorako ematen du eta orduak egon algainateke hemen zutabiok hitz egiten. Baina, tamalez hori, honekin bukatzen dugu elkarrizketa, Amaia? Bale, mila esker, esan dizuedan bezala. Eskerrik asko zuri etortzagatik eta gurekin guztia konpartitzagatik ere bai. Bai, eskerrik asko. Gero arte. Agur. Eta orain ikus ditzagun Iruñeko udaleko albisteak. Iruñeko udalak bat egin du helmuga turistiko adimendunen sarearekin. Sare horrek Espainiako helmugen lehiakortasuna hobetzen laguntzen du, iraunkortasunaren eta irisgarritasunaren ikuspegitik gobernantza eredu berrien bidez berrikuntza eta teknologia tresna gisa hartuta. Iruñeko udalaren osoko bilkurak joan den ostegunean onartu zuen Industria, Merkataritza eta Turismo Ministerioak 2018an sortutako sare horretan sartzea.
Bestalde, depresioa ulertzea Iruñeko udalak eta itxaropenaren telefonoak datorren apirilerako Zibibox Kondestablen 75 urtetik gorakoentzat antolatu duten doako tailerraren izenburua da. Bihar irekiko dira izen emateak 9-4-8-2-4-0 eta 4-0 telefonoan. Plazak deiaren urrenkeraren arabera esleituko dira, Iruñean erroldatutako pertsonak lehentasuna izango dutelarik. Tailerra apirilaren 6-an, 13-an, 20-an eta 27-an egingo da goizez, goizeko 10-etatik eguerdiko 12-tara. Eta bukatzeko estudioko 20 irudik eta etxeko 40 argazkik osatzen dute gaurtik aurrera Nafarroako ostalaritzaren historiari buruzko erakusketa bat emakumeek antolatuta. 22 eta 75 urte bitarteko 25 emakume ostalariren eguneroko bizitza islatzen duten argazkiak dira, eta emakume horiek guztiak jardunean daude askotariko negozioetan, hala nola mendiko salmentan edo gaueko aisialdiko tabernetan. Nafarroako ostalaritza enpresa txikien elkartearen proposamena da, Iruñeko udala jasota eta apirilaren 19 arte egongo da ikusgai. Gaurkoan Askapena erakundetik Luzia Etxeberria etorri zaigu Xaloako platora gurekin hitz egitera. Kaixo? Kaixo, Zer moduz daude, Luzia? Ongi. Ongi? Ongi, bai. Bueno, konta iguzu pixka bat testu inguruan jartzeko, zer da Askapena erakundea? Bale, Askapena da Euskal Herriko erakunde internazionalista. Internazionalismoa jorratzen dugu ez, hau da, esan beharra da, ja, 35 urte atzera sortutako erakunde badela, non batez ere sorrera ez, nik uste garrantzitsua dela aipatzea, sortu zen 80. hamarkadan iraultza sandinistakin, El Salvador, Nikaraguako iraultzakin Euskal Herrin bertan izan zuelako eragina non hemengo jende pila bat joan zen ara ez elkartasuna dirazte eta hortikan, hortatikan sortu zen Euskal Herri mailan erakunde internazionalistak ez komites eta bar, orduan, esan dezakegu jatorria dela iraultza horien sua ez, eta 35 urtez internazionalismoa bera lantzeko modua edo joan dela aldatuz ez, historikoki baita ere testu inguru Euskal Herrikoa zein munduko aldatzen zion ninen, eta hori, internazionalismoa baita ere aipatzearren edo azaltzarren zen ikuste hori dela Askapenan funtsa ez, ulertzea herrinarteko elkartasuna borroka gisa ez, hau da, herri baten askapen prozesu bat emateko ezinbestekoa dela beste herrien askapenak, borrokak ezagutzea eta aldiberen elikatzea ez, hau da, ulertzen da joan etorriko elkartasuna bezala, non herri bezala, Euskal Herritikan adierazi dezakegun, garatu dezakegun elkartasun bat herri konkretu batekin izan Palestina, izan Kurdistan, eta beraiek ere gure borrokak elikatu ditzazketen, ez? Eta hor kokatzen da Askapenan lana, bai. Eta nola ematen da aipatu duzun lanketa hori? Elkartasun azkenen modu desberdinetan garatzen da, ez? Askapenatikan alde batetikan esan dezakegu zutabe desberdina dauzkila, ez? Alde batetikan esango nuke Askapenantzat oso garrantzizko diala formakuntzak, ez? Hau da, ulertzea ze airen pasatzen mundun, ez? Mundun pasatzen ari denak guztiz baldintzatzen duelako ez, edo eragina duelakoz gure realidaden, ez? Hemen gertatzen ari denaz. Orduan, alde batetikan Askapenatikan formakuntza deixente egiten dira, bai hitzaldi formaton edo bai elkarrizketa formaton, izan, oain adibidez, Donbas, Ukraniako gatazka hori ulertzeko ez, nola biteko pistak ematen dizkigute formakuntza horiek, eta urte luzez nik esango nuke Askapenan puntu fuertetako bat hori izan dela ez.
Beste batetik brigadak berak ikusten dugulako, bai, brigadista izateak edo brigada berak, askapenatik esan dezakegu brigadistak sortzen diala, edo aletxo bat jartzen dela, hemen bertan herri mugimendu desberdinetan nahi den jendentzat, edo izan gazte mugimendu baten doan pertsona bat, talde feminista baten dona, edo sindikatu baten dona, hau da, perfila nitzentzat bideratutako nolabiteko esperientzia bat izan liteke, brigadak bino ulertuz ez dela brigada esperientzia soil bat, ez dela udan jotentzan bidai bat, baizik eta brigaden aurretik badiala formakuntza garrantzitsu batzuk, hau da, formakuntza orokor batzuk jendea esan bezala ulertzeko imperialismoa zer den, ulertzeko kolonialismoa ze izan zen, ez? Ulertzeko geopolitikak, ulertzeko baita ere zehazki, igual ekialde hurbilen gertatzen nahi dena, edo Latinoamerikako prozesutan ze gertatzen den, ez? Orduan, badialde batetik formakuntza orokor batzuk, gero baita ere brigadista joan aurretikan formakuntza espezifikoak, hau da, Greziara doan pertsona bat, Greziako testu inguruz formatuko da, eta gero jabein formakuntza hori jasota kokatuko ginake brigadan, ez? Brigada dela, bi hiruasteko egonaldi bat, taldeko esperientzia bada, hau da, perfil desberdinetako taldeak, brigada bat osatzen dute, esan dezakegu perfil desberdinetako jendeak, ez? Hau da, saiatzen gara izaten anitzak, adin desberdinak izatea, eremu desberdinetan implikatu daudenak hemen Euskal Herrian bertan, ez? Eta horrek egiten duna da, brigada aberatsagoa edo izatea, ez? Eta gero bueltako lana, hau da, jabein brigadan egonta, bueltan hemen bakoitzak bere herrian, bere auzoan, bere eremuan, ez? Berak ikasi duen hori elkarbanatzek daukin zentzua, ez? Hau da, han ikasitakoa onera ekartzea. Eta orduan esan dezakegu, biharren zutabe bezala hori askapenak brigadak diala, eta gero hirugarrena esango nuke elkartasun internazionalista edo pixka bat testu ingurura erantzunez, ez? Momentu honetan Donbaseko egoera gertatzen nahi da, hor igual hitzaldi batzuk lotu bartu, edo Palestina, ez? Donbasekoa gertatzen nahi den bitartean Gaza bombardeatzen nahi dira, eta Yemen, ez? Orduan, testu inguru horreri alden einen behintzat erantzun bat ematea, ez? Eta Iruña mailan antolatzen saiatzea, saretzen jotea, erantzun hori pixka bat kolektiboa izan dadin. Orduan, esan dezakegu askapenak, horiek diala nola biteko zutabek, eta helburu bezala duela hemengo herri mugimendua edo hemengo gizartea bera aberastea internazionalismotik, ez? Bere alea jartzea, hemen hori, bai borroka nahi dianak, bai lanen nahi dianak, internazionalismo hortatik pixko bat edan dezaten. Orduan, ulertzen dugu, internazionalismok zentzua dula bertako borroketan batera, ez? Ez modu isolatu baten. Eta bestalde, Luzia, ongi azaldu diguzu zertan datzaren askapena, bestalde, aurten 35. urte hurrena betetzen du askapenak, ez? 35 urte Zudagorritzen lelopearekin, ez dakit ospatu duzu ez, edo kanpaina egiten ari zarete. Zer esan nahi du lelo horrek, zer esan nahi du, eta zer espero duzu 2022-tik? Bale, esan bezala ez, 80. hamarkadan sortu zen askapena baita ere beste eragile internazionalista batzukin batera ez, eta esango nuke 35 urtez pixko bat inurri lana iten joan garela ez, hau da, ulertzen dugu azkenen internazionalismok daukin ekarpena dela herri baten askapen prozesua bera ez, hau da, herri baten
askoz herri justuago bat izateko, gure eskubideek bermatzeko, egunero egiten den lan badela, ez? Azkenen ulertu beharra dugu bi estatu zapaltzen gaituela, ez? Eta horrek uzten dizkiula baldintza konkretu batzuk herri bezala, ez? Eta horren aurren borroka konstantea dela, ez? Eta gauza txikikinez nola bite hola sortu joan dela edo hola garatu joan dela bai askapena lana, bai beste kolektibo askon lana, ez? Pixka logika hortan, orduan, 35 urte udagorritzen ematen du udak bakarri gorritzen, ez? Hau da, brigada, temporada edo gorritzen, horreri buelta bat eman nahi genin, ulertuz uda baitare badela udazkena, uda baitare badela uda berria, orduan, borroka hori edo lan hori urte guztira zabaltzen dela, ez? Eta ulertuz internazionalista izatea ez dela brigadista jotea soilik baizik eta egunerokotasunen ez badela kontzientzia gauza, badela egunerokotasuneko bizitzeko modu bat ere esan genezake, ez? Orduan, alde batetik uda ulertuz urte guztiko lan hori, eta gorritzen, gorria ulertzen dugulako borrokan kolorea, sozialismoranzko kolorea, eta horrek bada gu identifikatzen garen kolore bat, ez, helburu batzuk edo markatzen dituenak, ez, edo pixka bat argia edo markatzen duena, bai, orduan zentzu hortan. Oso ongi. Eta Luzia, azaldu iguzu pixka bat ez dinamika jarraitzen dituzun edo nola egiten duzuen lana askapenan, baina aurten hori 35 urte betetzen dituela askapenak, ez zer berezirik ingo duzu urtean zehar, ez bakarrik hori berigarekin baizik eta orokorrean. Bai, esan beharra da, 30 urte bete zituenen askapena Berriozarren nintzela ekitaldi potente bat, ez? Hori pixkoat, hori bai izan zela nahiko ekitaldi potoloa, ez? Bino, 35. urtea, pixkoat modu xumego baten edo planteatzen txu, kontutan izanik, ez? 2 urte pandemiagatikan, internazionalismoa berare garatzeko aukera askoik ez dela izan, ez? Egoera zela eta brigadak ez diain 2 urtetan, orduan, aurten ere brigadak retomatu nahi izan dutu eta hori da pixka eta utzi duena dinamika, ez? Eta hori alde batetik brigaden gauza eta gero bestetikan esango nuke ja gaudela beste kanpaina batzukin batera, ez? Aipatzearen BDZ-etatik, hau da, Boiko Desimertxe eta Zigor plataforma dela Palestinakiko elkartasuna adierazteko plataforma batez, azkenen boikota Israeleri zuzendua bezala, eta BDZ-etatik gabiltza, hau ez da 35. urtea delako, beste gabe zertan gabiltzan pixko bat. Eta garrantziz itxua eduitzen zialako aipatzeko, ze da kanpaina bat KAF jetxi zaitez apartheidaren trenetik, ez? Eta kanpaina horre zertan datza, KAF Euskal Enpresa trenbiak eraikitzen dituna, momentu honetan nahi da Palestinan trenbia sare bat eraikitzen, ez? Eta Palestinako lur okupatutan, hau da, Israeldarrentzako izango den tranbia sare bat, ez? Eta ulertzen du, tranbia sare hori ere kolonizaziorako beste pauso kualitatibo bat dela, ez? Eta Euskal Enpresa bat aidela impunidade guziz horrera ikitzen eta hemendikan gure lana badela, ez? Eta gure ardura badela hori salatzea eta horrekiko eskatzea kaferi proiektu hori edo bertan bera utzi dezan, ez? Askotan imperialismotaz edo hitz egiten dugunen beti fokoa jartzen dugu igual beste herrialdetan, ez? Agerikoa izan liteke-lakoz, hori Palestinan bizitzen nahi dian egoera edo esatearen Latinoamerikako herrialdetan edo jartzen dugula fokoa, ez? Eta
baitare, azkeneko 5 urtetako lan hildo bat edo esan dezakegu dela gure itxen jartza begira da, ez? Europan bertan badaudelako sujetu imperialistak eta baita ere herri zapalduk, ez? Eta pixko bat hori kontutan hartuz Euskal Herrin bertan ere foko garrantzitsua daukiula, ez? Eta adibidez, BDZ-etatik esan dezakegu kaferi edo kaf jitsi zaitez apartheidaren trenaetik kanpaina hortan gabiltzala lanen badugulakoz lan asko iteko eta oraindik hemen bertan gizarten jendek ezagutu dezan pasatzen nahi dena, ez? Eta jendek hitz egin dezan, ze hori gure ardurapen bezala hartzen dugu adiez hori. Eta bestetik esango nuke askapenan beste lan hildoa edo momentu hontan dela azkeneko 5 urtetan, lehen esan bezala, Europan bertan jartzea fokoa, ez? Europan gaur inoiz bino gehiago badelakoz fasismon kontra ez eta ultraeskuindarran gorakadan aurren herri zapalduk edo ezkerretik ere aliantzak sortzeko beharra, ez? Eta herrien arteko elkartasun hori indartzeko beharra, ikusten duelako hemen bertan ere, azken urteetan ere nahiko gorak izaten aidiala hori herri mugimenduntzat edo herri boterentzat, ez? Eta bai aipatuko nukela Europa mailan ere herri zapaldun arteko elkartasun hori lortze biden, edo lantzen edo hortan gabiltzala, ez? Eta hortako erramienta bezala brigadak ere izan litezkela, urten ere Europara egongo dialakoz brigadak. Oraintxe aipatu diguzu hori lantzen dituzuela gai ezberdinak, egoera edota gatazka, egoerak ere jorratzen dituzula ez zuen artean, baina gero, nire galdera da, Luzia, uste duzu gero herritarrek edo jendeak badukala kontzientzia eta ezagutzen duela munduan zer gertatzen ari den edo pixkat gai hauek ezagutzen dituela? Galdera hona da, ikusten duela alde batetik internazionalismoa mailan jartzeko beharraz, azken urteetan garatzen ari den elkartasun mota esango genuke askoz ere individualistagoa dela, ez? Eta batez ere ONG aldetikan eta bideratzen den elkartasuna, ez? Non askotan jotengan hemendikan ez, okzidentetikan ikuspegi paternalista batetikan ez, esan dezakegu Kongora, ez, gure aportazio hori iteko eta gelditzen dira esperientzia hutsetan, ez? Hau da, esperientzia individualista soietan, eta askotan, hori, hemendikan ikusten dena ez, Europarrak salbatzaile bezala beste herritara jotea, ez? Orduan, esango nuke gaur egun gaientzen den elkartasun mota bat hori dela, eta ulertzen dugu askapenatikan ez, badela beharra internazionalismoa guregana ekartzeko eta horrekin hausteko, ez? Azkenen, herrik berak badute, herrik ezagutzeko prozesu hortan ikusiko genuke, badutela beran antolakuntza bat, beran empoderazio bat, ez? Eta guk asko dugula beraietaz ikasteko, ez? Eta brigada bakoitzak igual baita ere gai bat hartu dezake, adiez, Palestinara bai intziala azken urtetan brigada feministak, ez? Eta bertako mugimendu feministetatikan eta badela erresistentzia territoriala, baina baita ere resistentzia genero ikuspegi garrantzitsu batetikan, ez? Eta nola konturatzen zen, zema diguten erakusteko, ez? Eta orduan nik uste txipori aldatze aldera askapenak lana garrantzitsua dela, ez? Ulertzeko elkartasuna bidirekzional bezala eta pixko bat gure jarrera paternalista okzidental horiek kentze aldera, ez? Eta ikusiz badugula zapalkuntza berdina, hau da, imperialismoak berak, nahiz eta herrialde desberdinetan forma desberdina izan, ez? Zapalkuntza pairatzeko modua ere, nahiz eta desberdina izan, borrokak badutela badituztela antzekotasun asko, ez?
Eta orduan, esango nuke, internazionalismo lana ere ordola ez, informazioa kontrastatzea ez, mas medietatikan etortzen zaigun informazio horrekin haustea eta pixko bat izatea hori, errealitatea ekartzen duen beste tresna bat, ez? Edo behintzat ez errealitatea bere osotasunen, baizik eta beste ikuspegi bat, edo bai. Bestalde, Luzia, zuk aipatu diguzu hori 2 urte pandemiarengatik, 2 urte pasa ondoren orain berriro ez egingo dituzuela brigadak, gainera hori 35. urte hurrenan, eta dagoeneko hasi duzue, irekita dago izena emateko epea, eta apirilaren 9 amaitzen da, 19 markatu. Hori da, bai. 19. Eta orduan, zer espero duzue, nola doa kanpaina, zer egiten ari zarete, eta bestalde, zer espero duzue 2022ko brigada hauetatik? Bale, hori, ja martxan do kanpaina ulertzen dugu, hori, izen emateko epe bezala eta aldi beren baliatuko dugu itzaldi sorta bat emateko ez, beste urteetan brigadista egondu dianak azaltzeko ez, zertan datzan brigada batek, beran ekarpenak egiteko eta formakuntza ere modu hortara emateko ez. Orduan, hola, aste honetara begira, bai ostiral honetan, Matalazen arratsaldeko 6:30 hitzaldi bat ingo dugu brigadaren aurkezpena egiteko, eta aldi beren Venezuelan egontzian brigadista horiek, Venezuelan inguruko hitzaldia emango digute ez, ulertzeko gaur egungo egoera sozioekonomikoa zein den, bertako egoera ere zertan donez, eta hori, aste honetan adibidez, ostiralden badugu ja hitzaldi hau ez, eta pixkanaka hitzaldi gehiago ere egingo ditugu Nafarroan eremu desberdinetan, Tafallan egingo dugu, beste herrietan ere, bai, oraindik ez daude zehazteko orduan, ez ditut esango oraindik, baina sare sozialetan edo aurkeztu izango ga ez, hemendik apirila bitarte egongo dianak. Eta gero ja, behin hitzaldi sorta hau inta, asteburu bat izango da nolabaiteko formakuntza orokorrak egiteko, eta formakuntza horietara joan beharko dute brigadistak, ez? Herrialde guztietara diozten brigadista joan beharko dute horrera, eta baita ere, kanpotikan irekik izango dira, ez? Orduan, aukera polita da nolabaiteko kontzeptu orokorrak edo, bai, orokortasun batetikan ez, edo puntu desberdinetatikan ulertzeko internazionalismo funtsa ez. Eta hori, esango nuke orain hitzaldi sortakin hasiko gala, eta baita ere elkarrizketakin ez. Eta hori, eta gero galdetuzu zer espero dugun, pixko bat esango nuke Euskal Herrin ere hori, berriz ere su hori piztea ez, gauzak martxan daudela berriz ere ez diala gelditu, eta gaur inoiz bino gehiago, hori, lehen esaten nuen bezala, munduk dinamika batzuk seitzen txula, eta dinamika horiek botere dunak ez edo, botere kapitalistak dirigitzen txula nola bitxe esatearen ez, eta horren aurren gure jarduna konstantea izan behar dula, eta badaukiula asko ikasteko, asko formatzeko, eta teoria hortatik praktika bat ere garatzeko egunerokotasunen, ez? Izan litekela hori komunikabide alternatibotatik garatzen den lan hori bideratuz, izan litekela bakoitzak bere herritikan hori auzo eragile batetikan, edo hori egunerokotasun hortara bakoitzak garatzea ez, eta orduan espero duguna da brigada horietatik internazionalismo hori pixko bat kartzea gurera, eta ez aztutzea ez guk gure herri bezala daukiun prozesua ematen den bitartean beste herriak ere paraleloki ari dela beran egiten ez, eta harreman hori edo elkartasun hori eman beharra dela
abantzatu nahi badugu behintzat, ez dugulako ulertzen herri baten askapen ez delako emango inoiz modu isolatu baten, ez bado beste herrikiko harremanetan. Orduan, esango nuke, azkenen askapenan helburuk ez diala epe motzera mugatzen, baizik eta epe luzeko ikuspegi batetik handela, ez? Eta zertzu hortan, lana, gauza txikik diala, bino, badutela beran aporte txikia, ez? Edo hori espero dugu. Ze gero ella da, brigadetara joten den jende, bueltan ere, asko aportatu dezakela, ez? Eta hori da, espero duguna. Oso ongi. Luzia, elkarrizketa bukatzen joateko, zerbait gehiago gehitu nahi baldin baduzu, berriro ere zure txanda. Bale, nik uste hori esan bezala ulertuz, ez, internazionalismoa zer den, edo zalantza gelditu baldin badia ere, hemen gaudela Iruñerrin taldetxo bat ontan lanen, hurbildu zinezketela edo bat omat ezagutzen baduzu edo sare sozialetatik ere kontaktuan jartzeko hori edo zein zalantza izan ezkero, edo zein informazio behar izan ezkero, eta brigaden arira animatzeko izen ematea oso esperientzia berazgarrik diala, ez? Esperientzia oso intensok, ez? Araionta badialakoz biru aste lan asko egin behar denak, ez? Edo estimula askoko esan genezake, eta bino aldi beren oso aberazgarrik, eta gero handikan jendea itzultzen delako hemen lan itxeko gogoa handikin, ez? Eta nik uste momentu honetan ere hori importantea izan litekela, ez? Ikusiz Euskal Herrin ere nola dagoen egoera, eta alde hortatik jendea animatzea, EPK aipatu dituzu ez, apirila 19 arte da, eta korreoa zehazki da brigadak@askapena.edu, ez? Orduan, horrela idatzi dezakete, edo lehen aipatu bezala sare sozialetatik kontaktuen jartzea, edo informazioa behar izan ezkero, edo zer gauza, hementxe gaudela, bai. Oso ongi. Horrela bukatzen dugu elkarrizketa, Luzia. Eskerrik asko etortzeagatik, oso interesgarria izan da. Eskerrik asko zueri tartetxo hau emateagatik, bai. Oso ongi, eskerrik asko. Bale, zueri, eskerrik asko. Eta hau izan da guztiak gaurkoz, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.